Gipuzkoa talenten helburu nagusia beraz da, kanpoan dagoen talentua, Gipuzkoarra eta Euskalduna erakartzea eta itzultzea Euskal Herrira. Baina Gipuzkoa talentek dauka beste helburua eta da, talentu propioa sortzea. Guk uste dugulako, gure herriak, Euskal Herriak eta Gipuzkoak dauzkela izugarrizko erronkak. Bi aipatzera noa nagusiak. Bata da, erronka industrial bat. Industria eraldaketa fase oso importantea batean dago da. Geroz eta ezagutza gehiago inkorporatzen da, eta geroz eta perfil teknikoagoak eta jasoagoa beharko dira aurre egiteko enplegu berriei eta baita ere produkzio berriari. Eta bigarren erronka nagusia dira behar sozialak. Geroz eta gizarte zaharkituago daukagu eta horrek ekarriko dizkigu arazo izugarriak. Eta horrek ere beharko du baita ere kompetentzia, talentua, berrikuntza, arazo guztioiei eta erronka guztioiei aurre egiteko. Guk egiten duguna da, erakunde bezala eta lau unibertsitateen akordioarekin, zuei prozesu hortan lagundu. Definitzen, zertan prestatu nahi duzuen zuen burua, eta ze kompetentzia ze almen behar dituzuen, hemendik aurrera dituzuen erronka izugarria bizizan, hoiei behar dan bezala aurre egiteko. Espero dut eta eskertuko nizueke zuek ezagutzea eta benetan ezagutzea programa hau eta alduzuen neurrian parte hartzea bertan. Eskerrik asko.